Hola, che, varón hacha de allá, Gabón. Twenty Sea fuerte hasta. Gabón, somos ya. Fuerte hasta ahí, ¿ya? Fuerte a todo. Así Jim Harry, ¿qué es, Leno? Va ahí. Va ahí, va ahí, va ahí. Fuerte. Le Belsan Batachudio, te veo si Gine va. Gaña, curioso y siente que se justo casualidad ayer. Bueno, ni, o sea, Twitch no la funciona, así que va aquí, que en Pichet. Baño, bueno. Nik zagoet jarren je, bat ematek diru botatze baldin mazik, zera, jotakeko solue, zera, jek, reproduzitzek, esango jau. Ordun, ordun egon dekor momentu bat, zijin feat gorozabel da bon, kompainia, Hostia. eta pixket raro gaude, baina bueno. Bueno, urrun hau esan bertzen dut berdin, afinatzeko eta... Hori, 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 hori. Da, bueno, Gabon txateo da noire, ikusteat jende pixket ba moio dala, moio dala, Gabon, Danoi. ekaitzen kontu baitzeko. Eta, bueno, aspaldiko partez, gitarrezketa bat egin bueltan, etzaki atze puntotaino kostago zitegen berriz epizketa rodaji hartzi, baina, bueno, intenta baiat gauze hori, interesante eta nahiko fluido ematen. Asi que, bueno, eu kontago egu, ekaitz, nundi gator, ze kontago erdiuk. Zea, ba, ni ustean gitarri jotzea etorri gala hona, oz? Bai, bai. Ez, ez. Ba, bueno, ni azpeititin etorrek, ba, txiki-txikitatik nire andereño baten bitartez, bere urtebetetze festa batea jun, bere etxea eta behan gizona, ba, uan eganeko Jose Mai, Ah, abestia. bai. Ta ba, antzagoan, da ba, merindita ero, eta esan zuen, ba, nahi baginan han estudio zela zagen montauta, kuarto baten, eta behan han pilek, eta gitarrak, eta bere teklauek, eta zera, eta ba, flipauta. Eta esan zuen, ba, nahi zuena, eza, gitarra elektriko jentsu potu eta zakean, da nahi zuena hartu, eta pixke probau, eta ba, horre, proba nian, da, erten nian erti, ba, behatzi urte egin, no? Eta kriston motiba egin, hola, jot, oixuan, nila banekian, hori bada, nire, nire pasillue. Orai, esate gibe Da, pixket ahotza eguel altzatzi baldin mauek, bai. entradia. Bale, jau, neuke iso hau pixketa. Ahotsago generala dana, ze gitarrekin igual. Hola ondozio, ya está. Bai, ez, Hai gitu, chat. vale. Hola ya ondo, ez, chat. Ondo chat, chatbot. Chatbot. Dai, hori, behatzi urte ino, zea, hori, lehenengo enkontro hori uki guala, ez? Hori, bai, revelazio izen nuena. Eta Aha. gero, ba, hoxe, garai nahiko segituan, laroi garra marka die, eta bakik, horre, ba, drogak eta problema asko nituen, heroina eta zea, eta ba, musiki pixke zaban, ba, hoxe ez, relazio naute pixke drogakin, da, ba, hori gura zubitzioan idei gustatzen, Ja. gitarra elektrikin azti joain gazte eta zea, eta, bueno, pixke eta resistiu nituen, hasiera baten, ba, teklau bat erralazitean, da, teklau ginda jartu nintxoan, baina, eta gero ja, boixe, azkenean 15 urtegin hau utzitzen, lehenengo 16 urtegin, gitarra klasikue, bazpare klasikue. Eta gero ikusi zegoen urtebete klasiku ikizton zue eta nitxoan, baita jatta denakean, boixe, pedal bat, gitarra elektrikoen lehenu erozinean, distorsio pedal bat, aurikular bat zegoen entxufao eta zea, eta horri biltzen nitxoan jota distorsio atatzen gitarra klasikuei. Hostia. Eta, bai, etzan, altza mon, radio Bai, zan, eta ez. konekta gero pedala, eta, bai, eta hola xe, da gero, ja, ikusi zean, ze pasillonak egan, da, ja, utzi zitean erosten beste, ja, gitarra elektrikoa. Eta handi gaurra, hoxe, ba, ja, gildiu gabe, egun obsesio jota txai dut, beti gitarri jotzen da. Eta gero ja, boixe, talde txoa den ginean, kuadrilako bate bateri jotzean, da horra segitxoan, ba, lokalik eta zekakenean, da garaje baten, da altzan mogun, elektrizi gabe, 12 voltioko kamioen da bateri egin, da horrago, Hostia. gizte honi inbentu egiten. Eta gero, ba, hoxe, azkenin topainan lokal bat, urrostilen, azpitin, eta horra segitxoan bizken zaiatzen, da azkenin gero handiken zubizarra moitu itxoan, han leku falti zabalakota, Ja eta botadek, zubizarren, barkau bai, mozpie, ja bai. botadek gauko lehengo polemikia. Zan de urreztilan, da geho, aspekin, hola, konkretau egin de plan urreztilan, baina aspekin. Txai, Bueno, urreztilgo bineoan goan matematikez hemen, baki, baina. Ni urreztildarran aldrebez. Osea, ni urreztile, baina jende igual etzai non da urreztile, eta, bueno, ba, ez da gatzeko. Arrotxe izatea, arrotxe Azea, izatea. urreztile herria da. Hori, hori, hori. Ta, ba, hoxe, geroan gu segitzen ean, beste lagunekin da, osea, talde txontan, eta gero, ba, legen beltzare paraleruna dituan, hortxe, ba, sortzen. Ba, Santi jarrute ban, hor, jende diferentik indaola.
Eta hola, ba, koinzidite ginean, kruzeite itxuan askotan, bi sala zaudan, bat Control Room Studio zela hasieran pentsaute jain ginean, ba, eta bat indata, eta nire askotan horretan itxuan, behar jain zabe bitartin. Eta hola xe, ba, egun baten zuertaban, ba, xe, ostia, ba, solo bat zartuko alde, eta kantua grabatzen zizteala, Donostiko studio batea, lehenengo kantue, eh? Maketi eta gaurretik eta eta hoxe, hor hasi guan. Ba, hori grabot, handik hilo beteago, xantin jamadide, hi, ostia, za... Animatza ala ez da, ba, hoxe, ni momentu hortan itxoan, puta marre, osea, zartzeko... Goukin, ez? Goukin, gauzen arteko, eta... Eta hoxe, hor hasi gitxuan, da hasi gitun maketik grabainan, gero ja maketikin hasi gitxuan jotzen, gero diskue, gero, ba, hoxe, ja hasi gitun rodatzen hasi guan dena, eta... Eta, bueno, ba, lehen beltzan trajetori etzeat jendik bakin, baina, bueno, pixket, askar kontauta, lehenu disko hori euskera zaten ginen, Iz eta Rockekin, zelio, pixket, potenti guan hemen, kasuale digu gatea, eta handi pixketea itxin nuen, Iz eta Rock sektore, oza hori, parte hori, zeluna itxin nuen. Eta, orduan, hasi itxuan beste zelun bile, bigarren diskoako, ja, demu guetak graute, eta, etzuan, ez ginen ikusten interes, ba, euskeraz, transmetala, da, etzuan interesik. Etzuan, dana dituan kondizio oso eskasak, dana diru jarri behar, zailun zah jartzatik, etiketik jartzatik, yeah. Pau. Eta ez gaitxan, dispuesto hortako. Da, zena nahi ikuste ginean, pixket, gaztetxe eta tajun, da, beti, ostia, za, transmetala, baina jendintzago jebi joan hori. Ja. Yeah. Ez? Ba, igual hendik etzuan oso diferentzia dute, oh, elezutar, jesun zea, o oh, ja, pixket gorro, ilun hori zen dugu zean metal hori, ez? Horiek. Ba, kontzertuan beti hemen, laroi, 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 markan, punki jegi da zea, da beti heavy joan, ala, ba, za, gauze, despektiboa zela, ez? Beti, ba, hemen zan, problematika soziala eta goitetaz at, zaban jende bat, ez? Heavy metal egiten horre, dragoi buruz da, etxea zei buruz egiten, eta etxea pa, hori etzaban oso ondo ikusite. Eta hor dut, ba, pentsaina porkulu hartza. Inglesea aldako izkia hau, kantu, dazkeunak, eta demu kanpo abiatzen hasi baituk, zelota, eta boixe, honituan interes batzuk, eta azkenin tratu honena Phoenixeko Crash Music Inc. Zelio batek, azkenin zuen irudiskotako ze bat, kontratu. Latza. Eta disko hortako ginean, Jeff Waters egin itzen ginean, Neil Littorego Jeff Waters. Bai. Beakin, Xantitani oso fan haitxuan Neil Littorena, da han forun, orduan foro gara joan. Zan, beste... Ditzuan zare soziali, ez? Hori, internetan bume izanen aziran, dana foruek, musikai buru, jendi izkitan, ez? Ba. Eta hor, Xantitani pilu hitz itxuan, da batzutan Jeff Watersek idatzi itezian hor. Eta beti hor, eta... Ta... Azken xantik bajo bat erosi zian, Jeff Watersi, Alice in Hell-eko, osea, videoklipeko, bateri, osea, bajo hori ikusteana, hori xanti zegek, erosita. Hostia, ta, Pau hola, gozia. Kontaktun, ba, ez zituen, orduan, nire gitarra erosteotan hori txan, da, prezio razonabli dituen, ez gaur hon hor desorbitago izango da, seguru. Horratik izatean, ja. Gari hartan, ez guan, hola, revaloratzen, eta, hola, zitxuan kontaktun, da xantik komentazioan gero, nola talde bat eta disko horri bat nahi ginela, eta ber, behar mezklatzeko ze kondizio, eta hori, bialdu itxuan, guztazioan, eta behak inginean, nola. Eta, ba, horrek ate pilu irikitzuzkoan, hori eta Crash Music egin atatzi eta... Hori latza. Eta, ba, hor, bai, bai, gauze politien genizkean hor, ba, festivalak, nahiko totxuek, Festima, The Lord Carrock, Iron Maidenekin, da... Hostia. Slayer, Marilyn Manson, da, oza, pff. Hori zen lan, hola... Ta, ba, hori, hor geuk, ba, pixka gehiago inba ginean, ba, igual, gehiago ertengo ziren, baina, bueno, gu hemen pixka geure sanidea egin da, ba, ez gakinen, nola funtzionatzen asuntuk, Madrideko, zera, promotora bat hasi ziren gero, laguntzen da, horrekin ataginean gero, Live Insanity, bestia, esan biharren disko hau Crash Music egin ataginean, Insanity izan ezean. Lehen historio triste bat, izetakue. Eta Live Insanity, kontuan Amerikano gatazia benin, honea ez zituela apena asko pika jau. Eta, boixe, pixket Moska gaitxean, ze pasatzean, da hemengo distribuidorik izan zuen, ba, berta markopi da behaltzit duela, estado osoako. Eta, boixe, gozo Moska etxan, ez? Hemen jendi esketa, eta, boixe, ez ba, momentun saltzen, ba, eta hor, pixke Moska horrekin, ba, azkenin relazio eten ginen.
zeilukin. Mm-hmm. Ba, behaien zehazak ebala, negozio joetoko berak, eta... Ja, igual, etxian kuadratzen zuek hemen moio nahi zen duten zeak jendikin, ez? Zango, ja, azkenin berrato marko pipi altzen matxi bezea inberdepa horrekin. Ez? Karo, karo, karo. Guk izan desentu egin bertzio ginean, gaina, jok botortzen lan nahiteko, eta zea. Zeiluk, patez joan, ze bat, kantidade bat, baina komparautez ema gaztainan guk, gutxi joan. Eta gure espetaktibak ituan, ba, hoxe ez, jode, bizket, zabaltzi, eta... Bueno, kontuek gero Madrioko hauekin, da, eta ginen rekupilatu jau, deudekin, gero horren ondoren Dimension Open grabatza sartu bitxoan, asmuan berez Jeff Waters ekartzie produktore bezala, azkenin, hoxe, finantziazio zeiluek largek ematen da zioan, da, bueno, geuk gate, bo, geuk grabainan azken, geuk finantziainan, da, gero ja zeilu bile hasi bitxoan, behin grabauteak eginala. Eta hor interesagoan, Mausoleum, Belgikako zeilu bat, nahiko zeilu mitikoa dola. Eta arekin eta ginean, bueno, ba, nituen horre entrevistak, internazionalak, eta bueno, ba, horri bilitxuan JJ estadun da, kanpoa nituen oferta batzu eta ez gitxuan jun. Baina, boixe, eta gero ja, 2009 inguru no, bai ja pixket mermatzen nahi ban taldie, ez ginean ikusten progresio bat, ba ez, eginen esfuertzukin da, ba, baixe, kompromisio hartu erdituk, eta... Bai, bai, azkenin talde batek... Bai, danak enfokaute hoti bideo berdinin, eta, bueno, hor, pixket, hasi gitxan iban dani, pentsatzen, ba, beste zozeitie, kanpoa jutie igual, beste herrialde bata, han talde bat sortu, eta hala zozeitie. Eta, bueno, ato ez dor, Dimension Open atainain, edorta bateri utzin zian, ikustezulako ja, pixket, zer hilo zikela zetemie, eta iban sartuan. Iban Hernandez oin zilinen da on bateria. Eurik izton, zera izunan, izton pepinazu guretzako, ze, me zazpi urtein sartuan, jak izton eurrezakean, eta hoxe, behazakean pasillo hori instrumentukiko, eta ez, berdine, ni sentitzen berdine gitarrikiko, behak bateriekiko zakean. Eta, ba hoxe, azkenin hori, kanpoa jute hori eta pentsatzen gaituanin musika berri bat iten hasteko proiektu berri hortako, justu Ibanek bezu gautzi zian. Eta, claro, beak konponitzeko eta zan aizula, jotzen da, eta, ba, esan gara, ostia, bitartin zen gara, ba, binga. Lehen beltzan disko berria den gara bat, ostia. Ez, beak etzian, honuan, bost urte, ola urte gurein jotzen, eta behin etzian grabo dezere. Eta zen gara, ba, binga, diskoa grabo gehau, eta gero ja pasa pagina. Horatainan, nitu zafer, geuk autodita ginean hemen ez da duen, da ero italiko Punishment 18 Records zeiluk atazi guan. Eta, boixe, hori atata ero, kontzertu batzu guan eizkan, baina ja, pisket, hor, ralentizaute geldi guan. Eta hor izena momentue, Iban ja Berlinia junuan bizitzea, ni ezken hemen geldi nituen, ba, hemen beste, boixe, hau etxeago erosteko eta proiektu azkenin zuertazitean, eta hemen gelditzea eroakinean. Eta, boixe, hola, paralelo jungitxoan, gauz egiten, jun aurretik justu, beste proiektu batean jungitxoan, Jonan Zugramaz, La Rock Sektenterue, Jon Gurrutxaga elgibertarrekin da. Haupa, Jon, txea, temen egon, ikusten. Eta, boixe, izenuan urte terdiko esperientzi bat hola, disko bat atainan, oso politxe, ustez, jamuenakin da, hola, oso... gustu askokin. Oso eta... diferenti, eh? En plan, hori, thrash metal, death metal rollo batetik, de repente rock setentero rollo batea, pixket, askoz psikodeliku o lasaxo dekena. Bai, bai. Bai, ez? En plan, hori, euretzete musiko bezala, en plan, hostia, igual han hainbeste palanke ota etzian eskauko, ez? Bate, han palanke... Claro, no. Beste hau ze batzen, ja. Bai, gurru ezautzen ean, aspalditik, ba, mezazpi urte, mezorti urte hor, aspetira etortzen askotan, zapatutan da, eta hor, ba, gure kuadriago baten bitartez da ezautu bitxoan, da, ba, askotan, ja, musiki buruz itzaiten beti, nahi blues ere asko guztatzeik, da, betianik. Eta askotan, jameatzeko eta galdite itxoan, nire gugara jun, behin lokalin, da, oso, eta jam sesioan egiten. Ibiltzitxoan, askotan, da, bor, gero, lapso bat egon urte batzuk ezgitxoa lehagoen kontaktun, baino, gero, boixe, zuerta banin behak hau iti nahi zula, ba, musiko bile hasi guan, da dituztean, da gero bateri bile, eta zentxan, Iban ze, ze ikuste da, hostia,
igual. Kainero gile igual, etxia ez, eta ba, ikisiko egita. Eta, efectivamente, hasieran kostaitez joan frenatzi ez, dana, karo, askoz pausabo, simplio, ez, frenain berde gure burue. Ja. Yeah. Eta la hostean kajasian gero. Eta, boize, hori, ba, oso politi zenan. Esate zire, berriz pixket isotzi baldi mode mikrua, o dana orokorrin, neu iso. Vale. Bai, hola beto. Ba, bai, hor ja, hor ja, hor ja, mandi, esai, kejau, mandi hola, ere, latimaten. O sea, hilbera o mandi, bea, ere, latimaten. Ba, mandi. Zemozga. Ba, hori, bai, Iban azkenin zehaino ala, eso, moldau ala, esako, estilo ber. Bai, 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 ba, esai, kexu izan beak la hostean nik bai, jende berri ezautu, zirkuito oso diferenti guan, jute txuan kontzertuanetan jende diferenti guan, ez metalien azkenin, jende berri moitzeaiz, jute izan lekura beti, azken jende berri entzok. Ez tala txarra, Ez azkenin mundilu ditu, ez? Horiek. Azkenin ez dena batek moitzeik jendie, abeti antzeko rollo jendie. Horiek. Eta hori oso interesanti zenuan. Gero Iban Berlina jo nuan, ni hemen galdien itxan, hemen hazen itxan, ba, obrak, etxe hau obrak iteko zaban, gero estuditen hazen itxan, da bitartin gero horrengo itxan, beste talde baten Clockwork izeneko olako supergrupo ato guan, en teoria, sozia alkoholik gau leheno, gitarriztie, eta kantanti marriekoa, da. Eta kasueli zuertauan, ose bat, egoera bat, bateri eta gitarri bertzea gara. Eta Ibanei, esan etxe, Iban, auta bezan txietan nire bai, eta ze sartu gara, eta uan talde bat, baina sartu, eta bi hastin, Costa de Fuego, eta Kiston Festival Totxotan da jotzeko. Ja. Eta, bai, ba, uan gure proiektu hori negin egiti elkarrekin da, baina indako ze bat, sartu, eta ja, martxan dago ze bat. Eta, hola, ze sartu itxan, Kiston, ondo, bi azten ikisi kantu, eta boa, la hostia sonatzean, eta disfrutainan, hasiera hori ikiston intensu eta guapu izenuan. Gero disku grabatzak muntxan Bartzelona, eta hor ja, markau, gauze asko ikusi izkean, ba, ez ginara konpenetratzen ez, taldin filosofi, musiki entenditzeko filosofi horrekin, ja oso negozio ezela ikustizean hauek. Vale. Bai, eta guretzako esuan, guk nagin egon lagun arte bat, disfrutatzeko musikikin, da, por supuesto, profesionalki bezala egiteko, baino, ba, hoxe ez, balorik eta mantendu ez, da. Neu aurreko baten... Norren zapaldu gabe, ez. Bai, ba, hoxe. Aurreko baten guztu komenta honiala, zera, badokeko, badok ez hautzek ez, Euskal Herriko musikin mugitzeko plataforma baek, bagina bat, hor podcast bat egitegi beda, neu hor komentatzenian, en plan, tio, irutu zitekela daola jende bat hori egitegila guztatzetagoen musikia neo zizuatik ezela. Da, joa, azkenin hori guztatzezakena egiteken momentu ondo zio, gehoi bat diru galdiatze bat dima, puta madre ez, baina hori, nego zizua bideratze hori irutu zite oso faltzu ez, azkenin horti gertetzen produktu irutu zite oso plastikozku ezela gehiatzea ala. Zera, antzeko iritzi xeago egen, baina. Azkenin, alde batetik, ulergarriek, ze gero azkenin danok juteitu lanea etxean noa, da igual, etxigu gustatzen lan hori eguneko egun, baina, bueno, diru madeziuk, eta hainiti hau, eta musiki behar maio, ba, zego beto, ez? Nez, da, ire gustoko ona izi zen, ba, oin gero beste kontuaek, arti esortzekela, eta ero, arte hori konsumitzeagun, ba, ez behar maio, benetago pasillo hori, ba, bueno, ba, igual, jende askoi gustago zego, baina, bueno, ni guztiz errespetatzeat, ze hori, beste kontua, gero hori lortzeko, ba, beste estrategi zea batzuk ibiltzen maituk, ba, beste zapaldui ez, da zea, eta hori, ba ez, hori, ba, gauzek, danosak egin zertan ondo, eta zertan gaizki, eta ni hor diena pasatzen. Hor dun, ba, hoxe hor bukauan, asuntue, eta bajistie Andoni guan, Andoni mitarte zartu itxan, Iban dani, ezautzen nialako Andoni, eta areke berdin sentitzen zian, eta orduan, ba, justu disku grauta ere, orakinen iruro gertetzia. Eta hor sortuan, Extinction, ba, egite esan, Extinctionok kantu dituk, berez, nire kantu dituena Clockworkako.
kiston jaleuk ginen, kistona. Bai, disko horrekin, bai, oso gaizki ginen, oso oso gaizki. Abogauek tartetik eta kiston mobidak. Orduan kontuan, nire kantu gituanak, ba, pista gazkinean, gitarra bi aldiz graute, bagoitzek, alde bagoitzen, ba, quad guitars. Eta orduan, ba, zaina, porkulo hartze. Gure pista hartu eski hau, nik hau zartu, letra gatea berriz, hau zartu, eta, boize, moldean genizkian, gero gitarra zintekin, txat, haitueken extinction zoze, hau zintekizan hori dibitzen. Lehen haitu jatze hoze, baina baina aukera egaztare asko haitzeko. Bai, sinti eta biltzea gitarrina, badana batea direktune ba, ez izateko sampliek eta boiz epizket toke fresku mateko, eta hori arte nuen, Extinction. Eta horita gero ja, Iban, ja, Berlinen, ja, sentote zaban, jendi zautzen da Iban, Randy Black ezautu zian, anilitor da Primal Fiergo bateri eta ambizioan, da, ba hori ze, kasualiez, kalintzikala, hor denda baten, ikusi zean DVD bat, ondik izan erten, instruzionala, eta sartuan, da, haren bitartez ezautu zian, da, klasik hartzen azioan, eta ero arek enzaiatz zian lokalin, zaban talde bat, Necros Cristo izan azuna, bateri bile zabiltzana. Ba, hola izi dituk, gozik. Eta hor don Randy Blackek komentazioan, oste, ba, nik kaslera zegea, etxeaze, eta junuan probata, eta, ba, hori, antipisketea, sartu inoan taldin. Eta guan bat talde bat guk ez ginean ezautzen hemen, baina zena underground-in oso oso kultuko talde bat duan. Eta ba, ba, arekin dia Julioan, ba izan nien babeatzen. Are, Maryland Death Festea, Estados Unidosea, jotzea, etxean noan, Noruega bestea, jutituan, eta meka bendi iban, la hostia puta marri. Da, en plan, nik egon benian jumanitxea gana, Berlinea betzako gani. Claro, baina, bueno, aldi berin hemen ahitxoan, ja estudiokin, da aurrak egiten, da gauz egiten azita, eta bezatean bitu. Da, hori da. Bai, nire hemen, ba, neure amets bat betetzen inauk, ez betiko ametsa izan dago eta atxe bat, da estudiokin da bertan, da. Eta, bueno, alare, ba, horrek, ozera, inder hori emadetan, ez? Eta, bueno, bueno, ozera. Eta, ba, olaxe, urte batean hasi nitxoan Ibani bizitan juten Berlina, eta ba, Ibanen bitartez beran entorno eta ezautu nian, da entorno hortan parte, ba, uan Necros Cristos, da beren lokalea jun, da ezautu nizkian, da. Eta, ba, hola xe, hola ezautu bitxoan, ez don fili nona zan, da, ben etorrituan honea azkeneo diskun preproduzio ditea. Amagoste guen etorrituan, hemen internau, kantu bukatzea, pulitzea, eta kantu hendik bukau ezakaren, are bukau, graba udana, berriz graba gaitu, eta hola, harremana hola sendotu ginean, eta gero Necros Cristo zuan proiektu bat hiru urteko, ez, barka hiru urtez, hiru diskoko proiektu bat duan. Holako, zeba, zeok, atzetik dana numerologiekin relazionoteko tema bat hiruekin, da, vale. Hiruek gora eta berazio bazterdanetan, seiek, behatziek, eta azkenean, hasieratik ide joan hiru disko atatzi eta bukatzia. Bai. Kontzeptuala bezala joan. Eta boize hiruarren atasia genin, ja bukari zitorrean, giratzeko eta planak, eta gero zer, eta ba malte nahi zian gero death metal pixke primitibu ditia. Eta ba hori, Iban da nahi komentazioan, eta hola xe, partizanak itxikan behin, bidin, kotxin, ba, partizanak juten hasi itxuan urtero, behiek behin jota gero. Eta, ba, hori, erabakinean, behin zigin sortzia, eta, ba, gaur arte, maketa bat eginean lehenengo, gero disko bat, pandemien, ustu pandemia horretik lehenago kontzertu joinan marka, eh? Ba, lasai motel. Ez da horrexe, guzti, merde pixket, hartzi mein. Ha, ikusto, monologu itean, nahi nabeta. Ez motel. Horta atorreat jo, ez? Oideik, oideik. Ba, hoxe, pandemia horretik justu lehenen kontzertu de Hamburgon joinan. Hor, eta ba, maketi vinil nun da lehenen aldiz. Eta justu jo, eta azte hortan, martxuan, ba, dana itxuan. Eta itxuan, da, ja, dana lockdown. Eta gero, aproitzainan pandemien, diskue, ja, kantu batzuk idatzite zeran, esti bukau, eta disku grabatzeko, malte torrean honea, ba, Ibane bai. Orduan, Iban... Ze, Iban eta planean zakean orduan... Ah, ez. Iban ja etorritazaban,
Ze pandemia horretik ona etortzu asmusa gaina bizitza. Hango bere bikotekin. Eta etorri ditu ona, bueno, azken hemen gara gainean dizkue, eta gero ja, baina kontzertu emanda manaz egitxuan, da gaur arte. Ai, emanda uste, ez? En plan, guen uste kontzertu de xente zi, ginegin azken aldi xean, ez? Baina hori, herri handa ezberdinetan, da, da, kurioso. Bai, lehen urtina zigitxuan, apirilin, Barrosela zen, Portugalen, da gero ja... Jogon izkian beste pare bat, Orlandan, da... Beste nuen izenan, bota gero, zauan, hori guan beroketi jirako. Uztalinga genian, sadistik intent, Los Angeleseko mitiko batzuk, death metal, underground, kiston brutalie. Eta haiekin otalau fitxako jira bat, Europan. Eta lagun, bai, eta lagun segidan, tio. Brutala izanan. Hori, jaman, ordu erdi gitxik, elkarrezketan, oindik ez diat ire gitarrati da etxe galdetu da, ja, kiston inbiri segin atxio. Ay, mira, va, esa nube, esa nada, es de que en plan de, va, pues te se vinigues, es este que en plan de, hostia, ahí, latza, tío, en plan, hori cañeru, Nera metza, tío, hori, hola, giratzen biltzita, oso guapuek. Lehen eukinera aukera bat, ba, hori, nekruzkistos ezautzetik gen, behezakan gira bat, kabezak arte lituala Europan, amaoz fetxako gira bat. Eta beste biteloneroekin, ituala Ascension, da Venenum. Da justu aste bete lehenuo, jiri hostil baten asteban, ba, zapatuen bajisti jotezian beste talde baten baita, eta eszena jotik eroi ola ilune eta etzea ze, gaizki zapaldu eta hankipuzka zian. Eta karo, hori zapatu gauin, deitu zitean malte izan ez, hola tola pasaseok, bilerra jozak da emertzuzka, baina hendik itzakea, baina pintizokek jiri igual bertan behar agelitzeko, o... Eta, a ber, ikasteko mohun o eukikoan nun. Eta, bua, ni momentu jefi deitu nintzen, zapatu gauin, espikatzen aztelenetik gaur aia porra bernitula, iru aste, ze bernia aste bete ikiz, bo, lau egun kantu ikisteko. Bajukin, ikisi berri joan. Bajukin, bai. Eta gero bi aste giratzeko. Eta, ba, problema ez, jefi dela hostia, alde hortatik. Eta horraz, ba, oxe, iru egun tope ikasten kantuk, eta gero ja buelu hartu, abie, gitarristin etxak unitxan lehenengo egun bat elkarrekin zehatzeko, eta ja, Ostirelin, Oberhausena, ba, guapu izenan, ze ni azten zinua gitarristin unitxan gauin horren zehatzen da, eta gero Oberhausena unitxan azten zinuko furgonetan, antzaban ja jirako autobuse, eta antzadan ja nekroskisto zeguk Berlinetik etorritela autobusin, bipiso autobusa gotego nahilainerra, eta, boxe, Ibanekin da topatzie kalin nola beste jende batekin etorri, eta, ba, kisto nahi zenan, tia. Eta ero elkarrekin gauero behin telonero jotzie. Ja. Eta, ba, la hostia, la hostia. Ama ostegun izin dituen, la hostia. Eta... Uf, latza, tia. Ba, zigin egin gero, ongun furgonetan ebilitxuan, kisto paliz izinuan. Baina, baita sadistik intenteko hauek, Los Angeleseko hauek, la hostia, kisto jende natula. Humilek, kiston egurre, gauero, gu jotzen ean, pentsatzen ean ondo joan nula, ilutitu handik eta jota. Osa, gero, ba, esperientzia oso oso guapu. Latza, ba, latza. Eituk, urren urteko planak iten, bo, aurten guk, barkau. Ba, boixe, ba, zer gauzatu ja anuntziaute. Txilen jotzea, aprilin, hasieran, gero Chicagon. Apirilin baita, bi aste geruo, eta gero ja maiatzen Alemanien bat, eta gero ja mini jira bat igual, hau primiziek ezin dira desan, berez? Bona. Guztun... bueno. Eu pentsau, esan lehi geno, ez hemen bagi ze... ze fetxatu ikusileko da. Fetxatu itxitez ere, da hor dendek lotzie faltainak, eta bora, behatzi eguneko mini jira bat oitik, asmue, guztun. Europan da. Bueno, a ver, guk estilistikamente gure estia basko koinzidiuko, baina telonero maberro aldi mauzte de kaso egin, eh? Hemen igual, estatuko fetxako igual... Etzaito, ez hau zen, egin esan, bideon bat eusteat noiz honetan ikusi nula. Gio, bihandu behar, zeho zenabak. Bai, atentzio dut izan, direktoko bideon bat ikusi nela, ze gitarra hori inkonfundibiliek, jende gutxi zera golako, eh? Ezen, abitu, tibala. Eta, enak egitezen, enak akoratzen musikin asko, baina, bueno,
impresillo zuan nola, buah, nere gustoko zanik, baina, bueno. Es que... Ondo ite zuen impresillo, banakan. Es que este, esan ari, atgu metalcore neiko medio lodiku jotzi hau este lan trasetik eta oso urrutizio, bai, bai, ondo, bai, baina, baina, bueno, egin zentzua hondi etzia lehuiko, zera, baina, egin nik esan berran aukean, nahi una imeste gira eta imeste, kozera, daku konzertu bilega txode, bueno, aprotxen, ja, ti. Mas pare bota. Hori, egin, emela, galtzo zuzino, ban. Bueno, da, ja pixket, zera, lehen aipa ditxaten bezala, hori, lau partetan bezala, ja, nik elkarrezketi hor duen, humonauk, ja, bueno, ba, gauze batzuk aldetzen, hola, pixkena, pixkenaga, eta adibidez, oin, zigineatik, azken finin oin horra olako, baina galdera hauek erantzun legetu bat beste proiektotan egon aizenin sentiudeken egin, o, bueno. Zaba galdera bat, tekela oso, nahi, grazia asko jezik, eta iguel ikusi baldima beste zaxo bat bakizep galdera dan. Ba, bueno, zigin zer dek, diktadura bat eta demokrazi bat. Ai, lea, na, ikusi nean, lean kapitulu, eh? Puta amo, lea. Makina. Bai, bai, makinon. Egi esan, nik hau behin ez dira sentiu. Ni lehen beltan da beti izen hauk, xantik eta nik konponitze ginean, da beti ja dan hain da orduan zintatan emate ginean. Iru zinta grau hau, bagoitzei bat eman, da haitu hau, eta ja bateria egin programa eta dana. Eta, ba, jute hitzuan, hori jotzea zan bezala, bai xantin kantuk gero soluk eta arreglu eta sartu, baino. Eta horta oitute, diktauri, etzaia diktauri izan, ze etzan beste postureik aportatzeko gogue, o ez, beste metodoa bilatzeko, orduan, musiki diktauri, musiki guan olaxe, eta ez zuan imposizio egin, etzan, oza, iritzi zeik. Ja, dinamiki olagoan, ez, dinamiki guan ikta xantik egin, eta ja beste taldekik, bai, jo, eta aurrera. Eta bolak ustean fluiduan gaina, eta atatzen izkan gantuk, Dimension Openingako ataren esken otamar kantu. Hostia. Joe Waters esan zidan. Hasi kantu egiten da egiten da bialdu, eta beak elegitzen da zidan, zein ona eta zein zea, eta hau porkulartzea, eta... Eta hola ze, otamarren egin esken. Hostia. Eta, bai, diskuen amartza dan, usteat. Beste bi graban esken gero, zera kara bebezela eukitzeko, ez zituen bain erten. Hortza da bendik, horre... Eta... Baina hori behin ez dira sentidu, zeik, bago sentzazioik, ez? Beti bat normalen alaizetek, ez? Bat egotek pixka idea garbi azkenak, tiratzen una taldetik, eta hor ba, horrek pixuke jokitzen normalen behan iritzietan, o... Baina gure kasun gero, erabake jartzeko hor da, guan, danok, iguala itxuan. Ez guan, iguan, ikin jakantut, hor dut nina jatetzea, ze... Bai, bai. Baina, orokorren ala izetek, nik uste hemen etorri din isetanak elkarrizketa eta isetanak esan dibe hori, azkenin nahiko gauze demokratiko izeteala, ez? Azkenin talde baek. Baina, gero, bazio jende bat, ba, beak espezifikamente bere kantue hola dek eta ezin deik ikutu, eta bazio gola gozea bat, eta, bueno. Zin behaz, nigo, horretik bueno, antz. Horire, baita... Claro. Ez, burundaren zoze idatziek eta... Hori nahek, ba, esate jo, ba, ik beste idea bat emak, idatzi zeu beste kantu bat, ez, o... Bai, bai. Plasma bire idea, baina, jo, niri zapaldu gabe, o... Zeat, bide ditu ulergarri, Zeat, gero, taldiek ez da musiki bakarrik, komponitzi bakarrik, taldien rol asko zaudek, lan asko inberrak, eta lan horiek ondo banaute bat zaudek, ba, igual, bajista batek, igual, ez diga zer egiten musikalki ez, ba, bere partik izi eta jo, eta listo. Baina igual gero mertxana emateik, kontaktu egin jartzek, e-maile bialtzen demora osun, eta horik zton lanaek. Bai. Eta hori ez ikusten, askotan ez da, ostia, bajista hau talde honetan, oza, de puto kulo jutzik eta, ez, ba, ez da, mila bajista hau bezaudek, bero jaintzak horrez ze lan iteun talde hortan, ze kimika sortzen igual talde hortan, ez? Bai, hori izan, pertsonalak. Hori izan bernean, ez dira, zinen tratu pertsonalare oso klabide, egin lan, igalperri hugiko ge... Europa bajista honena ire grupun gilipo ez baldima, ez baldima tragatzen, a la larga grupo horresti funtzionako. Oxe, da ero jiran guta ez autobusin, da... da na peizarrekin egoteko, hobe txin geldiute. Bai, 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 alai, alai. Ta, boixe, orduan, askotan, beste musiki bagarrik, askotan, beste lan, iskutuko lan asko zeok, eta hori, jende asko egite iskutun, da, este, baloratzen. Bueno. Eta zizinen, ba, Malte izendek,
bot kantante esatean abisket, beak riffik eta beak komponitzen hasiuan, ze behazakan oso, oso beti idea zazkek azira aziratik izton garbi, estetik aldetik, zera, tematik aldetik, dana jota zaitun visualizatzeik, eta musik ire bai. Orduan hor sartzie esaten, nike nahiat, ba, ez, tio. Yeah. Beha fluido hortetzen ziren hola, eta lehenengo maketi eta disku, hola komponizken gero Ibanekin jutuan lokalea, Ibanek formi emate ziren, o baita bere iritzi emate ziren, ostia, ez hau, hau este bestin nibelekue, hau kendu behau, besti hau galden goiau, ez bilen hartin gero formi emate ziren, da eron ebialtzi ziren, nire era jotzen izkean gitarrak, Bizkete, sartu arregluk, soluk eta zea, bi aldu behai berriz, gero hau tza behaiekin, oza, berriz sartu hau tza horren gainetik, hola biltzea itxan, a distanzia, eta gero ja, bai ja, demuk, ja, bukaraino bukauta, reproduzi ginda. Da hor, ensaiatzeo eta zaili izango gori, ez? Azkenin leku difentetan egon da, hori nola gestiona dezu, eh? Ez tia, ensaiatzen. Vale, galdera... Hau itzak itxiniteik, berie. Azke hau, leheno, demuek grabatzen eskian baita lokalin behaiek lau mikroken baterile, gero bajue, eta hotza, oza, ja pistaka, hemen mezklatxo bat ditenean, da gero, bauitzeka genean zehatzeko ja demotatike, ja, base on bat. Orduan, bauitzeka etxin ite hau, bo, ni ite hau noren zehatzea, baina, zazke hau danak estemak, diskuna, maketinak, bauitzeka elegitzeko baterile nahi duen, zenbat, oza, ba, estereoekin da, baterile, bajue, gitarri, hotzak, eta orduan ikentzak nahekena, eta horren gainetik jotzek. Eta ulan segetze hau, eta dela hostia funtzionatzek. Osa, latza, latza. Da, jo, eta boa. Hori, ki... Zegaina freskuri da, ek. Ez aiz egon astero lokalin hor... Ja. Yeah. Kantu behar dien, jo, eta bai, eta... Ez, askotan kompromiso egin jun berdek. Ja. Yeah. Egun bat ez dago egona, o ez da edo morie, eta zea, eta baina junin berdek, eta... Eta hola, bauitzek nahi honin segetzea hoitzin, alde honin. Eta gero juntatzean nien... Zentza eixo kuriosu izango, ez? En plan, kantuk egu bakarrik etxin praktikatzen egon da ero bagatea estena xo baten gaine eixo txie ire taldeki digin, ez? En plan, kuriosia di sortzezik, neuri, ez? Zubidoi, baina ni egite esan hemen emulatzeat kontzertuko situazioa. Zagartzen hau hor grabazioko sala batzakat dana ondoin sonorizote. Orduan aurrin bi pantalla hartzeskeat, oza, bi monitore, atzin bi kabezalekin lau pantalla, kontzertu bezala. Peatiken bi altzeskeat, ahotzak eta baterileek, atope, oza, tapoiekin, dana... Vale. Eta gitarrak atope, muert, oza, eta bajure lineatiken, bajun amplira, da hori atope. Eta, boxe, zentazioek, behi itxita kontzertu nagoela. Oza, bueno, ezke, zaibe, kontzertu ensaiatzen azkenin. Bai, movimentu txinak, ze txin isirita jotzen alma gero kontzertura jute ez da... Bai. Ez da, seguridadik behitu gabe, kanbiluk eta hori dana hori den zaien berdek. Bai, bai, bai. Bestela, gero bestela, zera, gelditzeiz. Bai. Hori huel... Paralizaute. Hori huel, musiku ez tangentiko ez tek, zera, ingo baino, izategena, Gendan, alperrik, espaldimak, zehose ensaiau lokali, neo, da, irekazu nire zean estudizion eta nalako, Geo direktun ez izak ez erraro egin, ez dik ondortengo. En plan... Ata helikotero egiten da, solo gotzen helikotero egiten. Zerun ez dik ertengo. Gokero argile faltaek, eta zea, eta ilune, eta hostia, eta... Hori, ezin dio, esan argikue, argile, oza, momentun solo gotzen ez, da argi gabe, eta ba, argi gabe. Argi gabe, bai, bai, da joven ber. Bai, joven berdek. Situazio egiten da, albaek lehenuen zai hau. Da, komposatzeako orduan, bueno, imaginatzeat, normalin galdetzeat, etxino lokalin sortzean, zuen kasu dana etxeti zitorrek, esan de, hori, beste mate, o nola esan, malte, malte. Malte, bai, malte. Izen xele horre xamara zauek. bueno, neu izen xele horre atitzikio ez natxio, baina, bueno, enteitzik. Baina imaginatzea sortzeako orduan lehenengo riff batetik gorten gula danak, ez? En plan, melodi batetik erten berri. Bai, hoxe, malte gideak emateskik, riffek eta burune gutxeskik, zeat, amagoz riff kantu baten, bat bestin segidan, askotan, nik urskiztos alaban, igual, hogei riff, segidan, bat errepetiu gabe, igual bat repetitzoan, eta hoxe, nintzen hori egiten dana, burun gutxeskik riffek eta riffek, eta jutean lokalea, hoxe,
transmititzio, bo, ordun transmititzio ni ibani, eta bor ematen zuen formia, baina bai, rifetatik aztuan, malten rifetatik. Da, irekasun, ik euk komposau deken inzeoze, mm. euk komposatzeken inzeoze, bat jerriz batetik, ozen, pase batetik ertetzek, melodio batetik erten berrin. Horiek, bai. Ni normalin jotzen azten hau, piskete, tzea, pa, ordu erdi bat jota-jo, eta zea, eta ustia, zoze guapu ertetzen, ustia, hor, ja enfokau pisket, ez azteko igual grabau pisket, hori, eta gero ja, hasi, ba, askotan behorrek gero burun ideak emateskik, nola hasi, kantue, gero horreaz hartzeko, eta, bai, bai, riffekin beti, meloditek eta gero badornuk dituk. Bai, hori, ja, gero gehitzen jute izan zehose, ez? Bai, bai, nire kasun behar bintet. Da, ik, bueno, esan dugu oso gaztetatik azitzela musikekin, kasu, bueno, aziran tekalauekin, da pixket eure burruki horreuki bila, baina solfeoik ikizidek teori musikali behakik, esan ariat, gitarri jotzi esa parte musikiei buruz estudiaudek zeo ze? Ba, garai hortan, ba, ni uste, amar, amaika urtekino inean preparatorio, solfeo, eta gero, itzia zeba, hori musika eskola ginean, guztuan itxan, baina ja urte dute gaztiokin hazin itxan. Ba, usteak berandu hazin itxela, o... eta hori ja, zera guan, ez, gare hortan urte dute askoek. Eta hurren gortien apuntazetan, gurasuk, Azpeitiko bandan, ba, baita solfeo eta ematen ziren. Eta han ja, han ez ziren bate guztau. Ez irakaslie, ez metodue, dana aspertu iten itxan, da, utzinean, utzinean. Ba, hori. Ez balako, ni uste adiat iguala baita, eh? Berandu hasi nitxo alako, da gaztiguekin jarti, eta... Ba, baina, egisek solfeue, espezifikamente solfeue, ez tekela gauze atraktibo bat, eta ez tekela atraktibo erakusten. En plan, kiston aspergarretxeek, tio. Txaiat. Bai, Zanaiat, iruditza zitek gauze iguela erakargarrizio eki egon goguala, baina ba, momentun da hon, momentun egon garai hartan zoana, baina gaur egune antzeko segitzek ila zagoni, azkenin pedagogi nahiko eskaza duela zagoni, jende gexena zorpe egun potrotan jende zio. Ba, gitarristak, hori ere gexe, ozera, pianistak eta olago jendi, xei zorpe egun kentzen maso, ozera, zarra jaiu. Bai, bai. Baina gu... Ba, bere zehazak egez, hori ikiztie, ostia. Ni alde batetik peni maezik, ez segi bizena, eta ez eukitzi ez, base hori harmoni eta bat ipat. Guztatu ez denan jakiti, eta... Bazazkia, liburun bat eta hortik, baina jarri behin... Inbiri emaezik alde batetik, baina beste aldetik, ze bat... Eti eman izentik bildurre bezala horrek gero azkenin burun eskema bezala itizkikila, eta horrek pizket enkazila engoten atxiken, o... Ulertzea... Berez, erramenta ditu, ez? Ezke... Hortik ibiltzen jakin behar dituk. Ne ustez de, igazkenien izan dek, ez? Ba, otamarroa minitu dute ez gitarri gautzen, da, ja, riff bat, ola, kuriosu, zehatzea genin, ja, horri buelta bat ematen azteiz. Azkenien, harmoni funtzionala hojakitik, zein baino geixo, eskema batzuko, inarazio baino geixo, ematik, pentsatzeko aukerie zeekin nahi aizen, enlan ze zentzu harmoniko auken ik jodekenak, baina jodekena igueli berartzen di, etxeat esplikatzen egin lauken. En plan, iruditzen zitek ez tekela ez dara oso naturala gelditzen ik direktamente egin, bueno, baina ingoiat kantu bat, pentsatzen, dominante, da, subdominante, da, gero etxeat ze, eta evidentemente hori da nintziok, ez? Baina ez zite iruditzen ez dara gauze zea bat, berrezko bat, riff bat sortzeko orduan, azkenin musiki buruntza okea, bo burunda ez juten momentu nertetxeiken zean arabera, ez? Bai, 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 azkenin, eskusa badek azkenin, eh? Zatego, ba, ez tean nahi hori, segero limitean gonatxi, eta ez teak iziko. Eba, nik, a ber, nik, ez nik asko zaki atelako, baina harmoni, hori, funtzionala eta biskete eman diat, eta esatea, bai, azkenin, emateiken erramintidek izati, bale, ba, indiat riff bat hemen, ba, nizertzaiat, kromatismo bat, indiat lau irubi bat, o lau, joder, irubi bat zero, zer da gehi, kromatismuna? Ba, bueno, kromatismua ez, oiz, errexena. Ba, baina, azkenin esan eaten da, kromatismo horren barrun zer da, hombezela, ba, hemen semitono hau geiztek, zetek,
kintien sustitutuen etxagea ze, da. Ah, esate, yeah. Bueno, vale, igueltzik, sona, ondo sonatzeik, palante, zena egat, ez dakila gauze bat. Hori, jende asko pentsatzeik iguel, dekela, ba, horri kiston erramintia, zera, eta sortzeako orduan etxite iruitzen nahi besteo pixu daukenik. Iruitzite pixu oso haukela, ja, aurretik teknika bat, apelarri bat eguitzi, eta burun daukegen ritmo, burun daukegen melodi bat rifaten bihurtzie, iruitzitek dekela berdegena gauze sortzeo. Eta zo, hortia aparte. Ba, bueno, gure kasun bai, ez igual, gitarristan kasun. Bai, bai. Beste kompozitorik eta ba, igual beste erata pentsatzea. Ba, bueno, ja gitarri haitzeo gogoz natxio, eixe esan, hor da hor txeo, eh? Ondi, este, eixe eserre joa, ja teknikan, teknikin zehaz sartu bat jo pixket. Baldaue gola teknika bat asko gustatzen zagena, haitzeko eta jotzeko. Ba, izango nian eskuiko eskue. Teknikie eskuiko eskuin tonua atatzie da hor zaudek momentu batzuk eta emate joekin txiat, nola esan, rasgeo toke bat egin, da, zera, mila zera, matiz zaudek ez, bai. Eskuin eman eginak. Bai. Bai, hori dek gauzea beti atentzio bantzikena eta asko gustatzen gena lantzie, bai solotan, bai danin, bai erri, oza, eskuiko eskuedek, netzago, Baina zentzu ritmiko baten, eo sonido aldetik, geixo. Bilek. Vale. Bilek. Bai, ritmikoki riffe jotzakon, ba, garbitasune, atakie, pegadie, tonua atatzie, gitarriei. Ni igual fuerte jotzea atenditzea, baina uste hor da hola, zera, azkenengo brillo hori. Matize oso txiki-txiki ditu, ez? Igual, bai. Beste bat jotzen aitzekan, igual ez tekantzen baten, behu jotzen aitzen, tak, horre maio gurein azkenengo zea hori, zate, hostia, hauai, hori soinu hori eta jok. Justu... Iguel bat eu komodo sentitza izela hortan, ez? Bai, o, soinu hori bilatzek, da, tak, bilatzek egin, oza, topatzek egin, ja, hortxe guztua. Eta bestela teknika zela, imaginatzea esatekela, ja, teknika... Bai, betiko, Virtuzu, bendine, bai. Ez hau ezertan virtuoso izen, bendin bat ez zitiru itzen oso virtuoso, baina jode, zenbat jazteiken bendinu batek, ez? Bai, bai. Eta bendine igual gehiena guztatzen zikena. Bendine hon bat, ondo sartuta, bere matiz egin da, buah. Eta go, buah. Ah, bebe. Ez que, ez aber, askotan igual, gazti gatu genin, o gitarri jotzen hundigene, denbora gutxi zamakia honin da, ingui malbestin bat, o nitzaiat, olago, monstruo batzuk ikustetxu, ufa, todo, hostia hori, latza hori barri. Baina gero, etortzak David Gilmour bat eta bost nota inkizton zera guapu, txai, ez? Da hori ere, eske, baloratze, oze, aziran ez diau baloratzen, baina gero, zailek, eh? Ez dek zaile, baina zailek, eraberin. Zailek, ze urte askotan desarrollatzen zuze, ni usteat. Ez dek, velozide dira, landulekek, obre, zaile baita, velozide ondo lantzie, koordinazioek, garbitasune, baina bendin bat eure karakterrakin atatzi, eh? Ba, Debi Gilmour esan dekena, bai. Zajera, bai. Ni guendola urte gutxi hasi nauk, eh? Pink Floyd ja sakon haitzen da disfrutatzen, ze hasierako garaietan death metala ez uana enian nahi ditu. Orduan, hasieran klasiko dana galdu nizkean, baina gero eta flipaitea, tio. Osa, netzako top gitaristatako bat, behan bendin horrein, tio, eske, soinutxo txikilek ez, eskuiko eskukin krak, rasgeuek eta zea, eta notin aurreti dauden matu bai. Txikilek, hori Stevie Rohan, Ray Bohan da bezala, osea, eskuiko eskuko rasgeu horiek eta frap, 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 hori espresillo hori, eske hori dek karakterra ematen zuen, ez, gitarra ez bati olako gauzeo unikuek, eta... Bai, bai, bai. Bai, azkenin, zera, barrida bat o tapin bat edo zein lege, baina oso zaile barrida o tapin bati hain karakter propisu bati, ez? Horiek, horiek. Bai, besti gehiago ba, atletismo gorroio azela, ez? Azkenin, entrenaut, eta, bueno, hobetzen jungaiz, da, perseberantzire meritudek, hori bai. Oso zailek. Bai, hori alaik. Baloratzekuek, baina, ba, azkenin, gugu almaek eta motivazioa almaek, azkenin, ba, lortukoek.
ez? Abilezi minimo bat emagek. Baina ja bestie eurek, ze hori bilatzi eure soinu hori. Ba, bestie barru bote izitorrek, barru bote izitorrek. Bai, bai. Ba, bueno, bai, pasio gauze bat, Sasho danetan etxe jatena. Dek, tapinaren testa, baino izen lehikik rifardoaren testa. Eo, arpegioaren testa, eukeraak izena idegen. Jo. Tapinek izan guztatiztek, baino beren eurrien. Zuipek eta bezala, eta vale. Jazteko toke txiki bat, ez ba, lehen kalion ez dirreluzion jarriak, ez? Lehen betzana hortzeok bari, simpliek, ez? Da, simple, baina nire olau gauze guztat ez da, sonoria deukitzie, kantun jaztie, eta hori, edo zein jo laikek, tapin hori bueno, uste da mehi jotzen, da ja... Enau hasiko hemen intentatzen, ze ez digon dortengo. Bueno, a ber, gero tonua, nire guztat ezik tonua tatzi baita ez. Ose, ja, nota bau itzea eukitzie, ze bat, olako fluidez, osea, likidoa bezala eukitzi ez, notan hartin, da horire guztaz izaitzi, tapine beha, ba, simpliek, ez da. Ez da teknika oso zail bat, zan egin, dek teknika bat diguel, aztea izen ino oso pistozu ikustek, eta ba, hori nahiat, baina kero konturatzea ez diguel bendin bat zailo ala, tapin bat etxe baino. Zan, segun ze tapin, ez? Segun ze tapin, da segun ze bendin, baino. Zer, mintegia gana gazatek. Bai, hori dek. Ba, ara egia, ostia. Ara ya beste nivel bat joatzeik, eh? Uf. Bai, haren tapine de meka bai. Ero zinan, mehan kurso hori, Baz, eskepa, amabi harikita, hola, zase... Bai. Este batein, enago jarri. Ostia, egunon baten esateat, egunon baten jarri hori dat, marziana da, hola, bat ikisteko bintzet, ate berri irikitzeko, ez, da, horizonte berri egek ezautzeko, eta... Beti, beraz, gerri hori. Bai. Abar jartzen, ben. Ba... Ba, rife jogorko ye, gordon. Na, joeat, zer dituzak, hemen preparatu zagat zizinen bakin trap bak... Bala, un... Zemaren bora guk. Ik... Zemaren bora tarti, eh? Nahe, eu... Zerbezin mila jutea izan, jo? Bai, ontsa jugona, hori jotzina aldimak, ontsa jugona zerbezin mila, da... Ah, o ez ezate ban bestela. Zerbezin jotzeko... Ba, hau dek testa, blan, promata, mesela, tapine jotzen bak, ire tapine gonena joizak, baina, igual, nola riferuo aldimaz, ba, ire rifi gonena joiek, blan, joizak rifardo bat. Nahe, gena. Baina, espaldien, zigin ez balma. Bale? Tia, zego. Zea zego. Hombre, latza izende, latza izende, ikusten, palankia atzko guztatzeak rekursoa dekela, ez? Ostia, hori ez dira esan leheno, teknik, bai, hori dek beti palanka gabe beso mot sentitzen auk. Osea, beti matitzen bat emati guztatzeik, gola. O, handi lerroketik izuteko, ze hauek, atzaka, zera ikustean. Betiko... Zer hori, eper... Bibrazi hori, aproitza ez. Men... Hori, deskurrio nean, nire hasierako gitarrak etzakaren bibrazi hori. Zer, arritio baino gorro dituan, da hori etzian egiten. Eta, etzia, noiz deskurrio nean, hori ja gitarra desente hartu nean, da ostia esan egin hori itea eta... Eta, bauxe, detaile txikitek, harmonikuk... Oie gazko guzta ez dira. Ba, nahi, horrek inbidi kistona batezi, da pasau gehat gitarra bat Floyd Rose egin, ez te Floyd Rose originala, baino
tío, gitarra hori afinatzen jartzik bakarri, man, sokak aldatze, aldau bertzikoten bauditzin, ne arguriz hartze zitek, en plan, ezin dizen. Ja, ja, ba, bueno. Io jute dago aiz, en plan... Ez, pasauten itxe hortik, eh? Da, azken ja. Kontuek, nik enakana aziren lehenago gitarri akademi bat izanoan, gitarra... Horro. Horro, honen, ondik asko guztatzezik. Bai, ja, benetan? Bai, bai, bai. Ez aizai bromatan? Ez, mentzai baitu. Akademi bat, eh? Akademi honetako ban, eh? Zan, ah, bale, bale, bale. Oza, Jackson solo izten kopi bat. Ez hau egin txura txarra, bai, bai, bai. Gero, bueno, pastilla dan adenskoan, zubila dan itxan. Baina, ostia, gitarri, kiston komo duek, kiston urte askotan ibilia dau. Es que normalin akademi bat aitze ganin dano petatzea hori, es? Lehenengo erosteien, egun euron erosteien pak hori, es? Akademi bat, zera, estratoformikin da, ez dana afinaure egin nixe. Hone, bertala humile balillo zizkian, pela. Zemoita la ite... Irune euro ite. Baina, gara jartan garestixo, gara jartan garestixo bezala. Gama, oza, zaban garestixo nama akademi jena. De hecho, gero, pegatina jarren itxan, ze, hola, jendi, festivaletan da jotzen da hazi, eta honekin jotzen ean da jendi gu, pero, hor, zintai zelan tegarren itxan da, beltza ze dana. Ze, nazkien bat ez den jendi, ze, oh, akademi, je. Eta, kiston ondo sonatik, kiston gitarra guapuek, eta komo du, eta... Eta, gero, deskubri nean, zeake, numeneko jaboke, iguela, gela, gitarra iguela, eta beake, zintez lan dien tapatu. Gitarra iguela iguela, eta nire flipaute, gitarra honen gintzeok. Zara, la hostia, hori, gitarra hori, eta baiz, tio, bai, tio. Hain hau imaginatzen jendik kontzertotan, en plan, zeat izago hori, zeagin, en plan, iguel, lehen, zea, Jacksonein kontratu zau, gano, kendu intzio, eta tapa un berdigo. Endorsmen da bukauta. Endorsmen da bukau intziobek. esatei mandi esatei gotzonek zinta Islandia egin daugela bere epifona. Ondo ere. Chat zeatik ez, ba, hori bere sala eke. De hecho, gero aliagoa du horra, pixket gitarran salerosketa mundu horta, zea. Ba, ire ikze erosi gauke, ja, ontsi, ja, galderi ontsa, ontsa asmado, ja, ontsi ukurri zite, baino. Ez hau txek tokai markie. Bai. Ikze, baino, ze, erosiko goban, 4.000 pagoko Gibson bat, o 2.000 balizu dituen tokai bat, iguela. Espezifika iso iguela zauzkek. Mm. Batek Gibson zauek palan, da bestik tokai. Mm. Ba, a ber, espezifika zio gero taktuen jo eta... Bai, hori alaek. Zitek, bizualki eta zean, ojan katalon jartzauna, gero hor dikitari join berdek, eta hortzo, diferentzi jenetzago. Bile itxita jo bilek, eta honen. Mm, bai, bale, ulertzeat bai, zen hain. Ez bat, igual Gibsona izen lege, 2000 eta tokai 4000, eta Gibsona hobeto zen hau. Bat, ja. Hobeto sentiu, hobeto taktue. Ez, gexe mat galdera hori zik, nahi irutzen zitekilako hori, gainak aurre egun Gibson etzio bere momentu honen egin, ez? Marka bat aipatzeatik, ez? Baina hori irutzen zitek, askotan balixue, askoz, puztuoz aukekela, marka espezifiko bat egin du lako, benetan balixo berko ziana kin konparaute, ez? Ba, hori. Iguel, 2000 saldulegen Gibson bat, da puztu egitea, 2000 saltzei be, ba, zera, ba, hori. Markik azkenin pixu asko hauelago bezala. Zerat, puztu egitean marki ati da proitxe egitean, eh? Zer hor, joku peligroso baten sartitu, gero kompetentzi irabazti eterrenua. Horro ni ustea beti hor limitin bilio behar dela, bai, beneficio eukitzie, baina egiti inflau gabe, ze bestela jendire entera itek. Ja, hori alaek. Baina egiti denadek, Gibson batek berez, ema berlik egela olako garanti kalidade bat, kalidade kontrola pasaute, eta bazeke gozen online, da, ja, ez, seguru hau, ba, beste marka baten igual, ba, bitu akademia honi dela hostia horten zitean, da, bi bat erosien izkean, beste lagun batek danik, eta arena de kulo erten zian. Ah, bai, ja. Kriston gitarra txarra erten zian. Eta, claro, hauek ze kalidade kontrol da ze, ma hauskera. Ja. Ba, nahi, suerti eukinean, ondo tokazetean, arena izango igual egurre, ba, sekau gabe, tatzea ze, itxuraz iguala, baina gero urtietan de puto kulo. Kriston gitarra txarra ban. Zuan establie, zuan jotzeko desero zuan. Orduan, ba, marka batek hori ematik, ez? Igual, seguridade bat. Ititun danak,
ba bean estandar batzuk pasaute dila eta hori ere paimerdek. Zekin hor jende base batetik hori egiten. Bai. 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 Bai, estea esaten este hola inflako Gibsona dalako, ba txapa. Eguneko etxea zenbat, baino aldi berin ba bai behaien aldere lanza bat. Kalidade bat eskintzei bela, ez? Ba, hori, venga, onartu behat. Ez amera zagat, nire Gibsonakin esperientzia lehen nahi zenuan, edo meltzak guen gitzuan, 2000 urtin Texasea, viaje bat ingina, hola, kotxe hartuan alkilau, eta gitarra dendata. Latza horire. Eta, kistona. Holako kalentoi da eukina, da mego bazen. Eta, behitu, hau izan noan, berritxe, tipo Paul Reed Smith, formikin hola. Bai. Esklusib, bezerritxe esklusib bat. Eta, egon itxan probatzen Gibson LP bat, estudio, presio rango berdintza den. Eta hau. Eta, bua, mili eguelte ama dizkan horrek. Eta, igual ari izan goan, ba, txarra tokazetean, o ajustago ez aban, dendan. Hori izan bernean, ajustiek asko, adiez ni, egon itxan irailbuka eran egon itxan Nueva Yorken. Eta, hori neuke egun bat ola zea, da, justu betxea, raskazilo zua den ikustea jun bertxean, ere gine torretxo gana, aritzen gana, ja portortan jonatxo gana, raskazilo zua ikustekin. Gitarra ikustea. Da, ni, zea hon itxan, Samash Music Store zegoan izena. Da, porra hon itxean hori, iuel, $5,000 OPRZ eta, hola? Da, inkomodo hori, da, iuel, ba, aksisu altu txo bat zuten bestetan, iuel, da, hori, azkenin aurre ajustiek eure guztoa dutik asko etxeik ez. Ba, esaile, denda baten tokatzie gustoa jotzen da. Nik ere Satrianin bat Berlinen dela utzi proanean. Oin berri gatazkeanak, hemen pastilla single bakarrekin da, bai. Eta lau trasteguk. Bai. Ta holako bat proanean, zen, beti Satrianin eretzako izan dek, gero zen horiak. Baina, eta beti nahi zenean holako gitarra bat ez. Baina, eta proatzen hori txan da, hosti, gitarra txarra, tio. Osa, hori, zen, da, justaute kulo, yeah. Erramenta eskatzen bertago eta bertago larga ematen da, zei. Ja. Yeah. Baina hoxe, gitarri, por supuesto, gona izango da, baina claro. Fuma oli ban. Bai. Ez que hor, azkenin, ez que aksixu golo, puzketi, maldi mazauek, alperri izan kiston gitarroi, ez aiz komodo dago jotzen. Bueno, bai. Gari umurre hori zazian, eh? Ah, ja. Yeah. Beste inorrek ez jotzeko jarte zuela horak izan azio altu da, beste inorrek ez intzula gobean gitarrak. Nire, altu semara guztazik, eh? Bai. Bendiniek ez eskapatzeko jota fuerte eman da eusteko, ez dela, bakugi eskapaitiztik. Nire uneiko bajuku nauk, egiz esan. Legatu eta guztatzezitek asko etxi, hor no, dugun hortago hori izkatzezi. Ego bendinietare guztatzezitek, eh? Baina normalin nire bajuan zen bateat. Bera, oin galdera xele horri gotxea dola, bat destinatzea, bietz ekstra bat eugi berko gauan, nunda zeatik. Bietz bat ekstra eugi berko gauan, nunda zeatik. Oh, ez tia esango pentsiat. Tzea, ba, ze, amar zukago gitarri jotzeko hemen beste bietz bat, tzea, ba. Bueno. Ez, igual bat zaila, igual arpegizu asko gustatzen zatxi da hemen nahi dek eskuiko eskun nahi dek beste txiki bat, o akorde jartu gekin nahi dek, da beste bietz bat hemen jartzek, zaila. Ni ustea puta bat izango gala. Hemen berriz bietz bat egin gehiago ikisten hartu de dana jota eskalak eta ze hostia berde berrin. Ja, egin esan ez dian hori pentsatu, bietz puta izango gala, dana berriz ikisi horra, baina, bueno. Bai, ostia, eskuiko eskun seigarma da bitzire, sokadanak bagoitze soka bat egin jotzen. Hori edek, azkenin puien kolpi esti egizea aldatzen, bakarrik hori beste bat dagoela arpegiatzeko. Bai, independentzi egitzeko soka goitzen dedikau, eh? Ola bipua, ola bipua, bat zea normalain, da besti egin. Ostia, egiten nik egi. Hori oin egin lege, eh? Bai, egin lege baina guztiak hobe dala ez azti hortan. Bizket, Spock eskugin, hola. Hori egin. Ire ustez, zer dego bio? Eo, ik zer den aso? Gitarra hon bat, ampli txar batekin? O gitarra eskaz bat, ampli hon batekin? Ni, hasieran, nitxuan, pentsatzuna, buah, gitarri azkenin, eukatatzi dut onue, eta... Osea, ampli jona baek, ba, eta urtiekin konturena baldero ez dela.
Bai, ja. Euk, bo, niretzako gintzete, eh? Bai, bai, bai. Gitarra hona behar maugek, eta guztua jotzen maia gitarra horrekin da, zukua atatzen maia, tonua atatzen maia gitarra horri, eusen amplitan, abra, amplie, nik, eusen ampli balbulateko behar maia, ja, baklaine, onartzea, osea, oso ampli eskasa izan behar dik, ez ona balazteko. Balbulateko behar maia, tire ingo ik. Ja, igual txik, bai, eta ite jok. Vale. Aldrebez, ja estabilia die, pegadie, nahi fuerte gotzi guztazik, orduan ez behar ba solidue, instrumentue, ez behitu mantentzen gero kintaji eta ondo, eta baina dana pikuteazik. Bai, hor, arrazoi hau. Instrumentue ona izetie, eta guztua gotzi instrumentu horrein, da, jaket besteana, ateakoek, ateakoek. Eharra, ze normalin, klar, galdera ontzat, gonentzat etzio erantzun txarrik, ez azkenin iri iritzi xe haue, eta jazta. Baina, usteat... Osegun ze estiloak egen, jatzeko... Batxe, ba, usteat, eta beste pertsona bat, bakarrik, izen zeatela, o eta mezortzi elgarrizketatik, gitarra ona aukera du debena. Jendi, normalin izatik, ampli ona atatzeula soinua. Da, alde batetik egixe, esan nahi, ipentzau, daue, Jesukriston mesabugixea, o akademi, justu akademi aipatute, akademi hola txiki osetago bat, ez digena, ez da, lan, orduan, horri huel. Bara, a ber, baina, ia izaten, akademi txiki horrekin konpararkoan, akademi 1 euro gitarra bat. Bai. Bilen nivel berdin jarri. Bai. Mesagugi bat. Mesagugi bat 1 euroko akademi batekin, o, nahegen gitarra nahegena, baino akademi txiki hoxeta bat egin. YouTubeko bideo batako, igual atako egin tonu puta marreko akademi 1 euroko horri. Baina. Seguro, kriston tonu atako egin. Bai hori. Mesa bat egin pasaute da. Batzeko, ondo da final, momentun, piske jo, da bi minutun jo, eta listo. Ah, bale, esatek. Hune kontzertu da gotzea. Da, bale, bale. 1 euro akademi horrekin, da ez te bukago kontzertu. Bo, zeu nola gotzekan, baino... Ni genian bukago kontzertua. Ja, bai, ulertzen. Orduan, zer, nahi joa akademi zera txiki batekin, ampli txiki batekin, da mikrofonen dute. Claro. Da, seguru, kontzertu bukagok, ondo jokok, guztua jokok, eta, bueno, pixke dokerro zonagoik, baina, puta marre jokok. Ba, bai, arrazonamentu ez... Bitzako, eh? Ba, ez, arrazoi ozu irutzizte daukegela, gainea hori. Estilu. Estilun arabera, gero, jo, adibidez hori mesak eta erten ditan, numezala erten duan ginda, hori ban, pieza klabe bat, soinu hori bilatzeko. Eta egitek, estilo batzuk, ba, jent rolluk eta jotzeko eta, ba, berdek, oza hori, ez, profundide hori, oza, definizio hori, ukitzie, karakterran, soinuen parte handi bat, amplien, soinudek, ez? Orduan, estilo hortako eta, ni usteat, importantia da. Baino, ba hori. Ja, orokor baten nahezo, gitarri inkomodo egon, da ja mikrofonixe eta maiko jendik egin goik egin berrego, ez? Bai, bai. O pedaltxo batekin atako jok. Ez, overdrive txiki batekin, no? Bai. Por txerto, hemen Ander Zubillaga etorriek, esateik, Gabon, aupakaitz, aspaldiko, esateik. La motel. Justu, euri, ikusinean, lehenengo aldiz, tibarek idatzizitean, zen, ostia, zer da, gitarrizketa, euskira eta gitarri, eta... Eta behitzen hasi nintxan da, eurie ikusinean lehenengo aldiz, osuenean ikusi, baina, ostia, leantiz joan. Eta ero leana ikusinean. Enteitzeat formatu eo, formatu hau, ja ordu talartuen gitxik izketan, handi puzketea gauza hau gau. Bai jo. Bueno, a ber, eozein momentuten txapatxina aldi ma, txapan gau gau, baina, handi beste ordu erditxo bat eta oso hau. Enteitzeat ez tegela oso... oso kontenido erakargarrexe YouTubeako, oza, azkenin dek, eiba, hor dut erdigo totxazo bat, da jaizak hau, da esatek, ostia, nik enteitzea pixket perezima teula. Baina Twitchen irutzen zitek hobeto funtzionatzea gela, ze jendi, azkenin, hiri momentu nahi degaitzen, eozen galdera ekin nahi baldin mahi bere aukeri bazauke, ba, giuste txatin, eozer galdetu lege ustela, da, gehoia erantzun ez behak erakikoik, baino... I pasau, galderi eta... Ni galderi esaten bai botatzen bai botago iat. Baina hori, irutzen zite galdzea alde hortatik, ba, pixkete... Kuriosu gogeatzekela momentun ikusti eta hori.
Bai, bere ze hori zeuek. Komunidadien gaina, ez? Hor ezagunek eta gongozate asko seguru. Da... Bai, bai, oiek, oiek. Pikie, gelgarrekin. Ma, pike asko retzio, motel. Pike, pike. Eta salik eta... Sale asko ez tegoten hemen. Ez normal. Da, ez alde ber. Mandiola, ez tegoen. Bai. Ja, horri, ari pegatzen zio, Euskadi Gaztea saldi izetik pegatzen zio. Ba, ni baina harrapanean, hor, portzin jota da, Euskadi Gaztea ditzen da, zei aiz da. Ojo, onja ez da Euskadi Gaztea, on gaztea bakarriek. Ja, hori, ba, hori, ez, hori, ez ateibe Euskadi Gaztea zetan aldi maz zaharra gehala, ez ateibe, así, bueno. Hori, behasen. Ja, internazen laituk. Oiek, onja ez jaung, onja ez jaung, gaztea jaung. Gazteak. Gazteak. The young ones. Bale, hermen uste galdera txomatola. Bale, basiok teknikan bat intentaude gela JJ, o intentaude gatatzi, intentaude ikiztie, da kostatzen, kostau intzak, ez tek lortu ikiztie. Ez tek lortu dominatzie, basiok zeo ze, hola daugena pi... Spinita hori. Baina, oza, jarduteko horre, ejertzitzu ginda, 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 aspertu dena, honi beti izena jotzeko. Jo, gusta ezatena, kantue, zera, riffek, zinti jarri eta lehen metalikagin ikisten izkean teknikak eta jota jo, neuri gusta ezatena. Ez, eta ere normalin, zoze komponitzen nahi nauken inda oso lukatatzakun da, hor, aztena duk investigatzen, ostia, hau ertentzikena ondo sonatzik eta, zera, eta hazi pixket, eta neure buru hor, bultzau hori ondo ataraztea, ez? Mm-hmm. Igual, zehaztea, ba, hori, sweep txiki hau, eta gero tapin egin detzea ze, eta, ba, hori atain behar diat. Eta hor, sartzeskia, di ba, alden bori sartzeat, hori ondo atarte, eta gero ja, ba, gustatzea bazi, ba, hor galitzek, ez? Mm-hmm. Behoen hau izen bine hor, ba, venga, sweepe, aspertu iten hau, horretzik motivatzen. Orduan, ena, esforzau bine, hola, zoze, lantzen gero ibiltzeko librerien egitzeko, ez? Beti helburu batekin, ez? Kantun zati hontan hau ondo ate arte, ba jardunda, ba hoize, hor gelditzeko hori. Vale. Ja neure gauzea bezala, baina bai. Zuipekin da bai, hasieran bai, pisket zaitez dan. Puire ibiltzenean milimetroko ordun. Mm-hmm. Eta oso kantartin da oso asko kateatzen zitean, da nitxuan konturatzen horrena bala. Gero, bueno, puga kontrapua soka saltotan dare, hori zenuan gauzeo baita urtietan kontura nitxoana, hori baita pui aldauten gona zen nitxoan mejoratzen hori. Oine, irritaseiko zea, hori iruroiko, tindun lop zahabiltzeat, eta leheno milimetroko urdine, eta arekin zea guan, kiston... Zagiti, hola, subida, bajada, eskarrak eta, kriston zailit izatean, garbi iti, eta... Daro, txat, ustea, Angeluseko Davide ikusi nitxoan, eta zene, ostea... Pura emberdea da, efectivamente, jota askoz... Obeto, ha? Fluido, fuerte jotze, claro, fuerte jotze guzta ezik, orduan... Gogorrakin fuerte jotzeko, jota gilitzikan dana... Kriston, arri dio ezela. Honekin eskapa bezala egiteik, behak enflexibilia egin. Eta, bai, hola, desarrollanen gero piskia edo beto. Ez da, mela, Paul Gilbert bezala jotziteni baino. Ta, munduko honena netzego, pua kontra pua. Bai, bai, onenea, onena espaldima onen eta hua, bai. Paul Gilbert ez hauske zea batzu, ez da, nahi kaskautea la, bai. Ba, eskuik, eskuik. Ez da, Andoni Zudupek, aspetxearra gatzea ez hauzeken. Zudupe. Andoni Zudupe, zointzea, mise inabimen jotzeik, Iberko talde, hola, jentero, erdi Animals as Leader, guapo ziok. Ez zateik, pua finioin erresion lan arritxute bezala ziok. Ba, lehen hori guztatzean gogorrakin, fuerte jotzi guztatzen da, horrezean, ba, gogorra berdea fuerte jotzeko, ez? Bero, kontrako konturan itxuan. Zag, geot, hau bihuna eukita, fuerte jotzi nagala, eta gehiago sartu sokatan puie, hola, txat. Bai. Kuriosu, eh? Kuriosu, bai. Ba, urtie, kostazetan, hori deskubritzia. Azken nien jardunein deskubritzea jo gauze, ez? Bai, piskena. Eta probau, eta, bai. Da, venga, ja, atal lagu zeat jo, eta guztota pasagoa atiuk.
Basiok, oin gaur egun zilinen aholako hori korri, baina, bueno, legene oseo zeo beste estintzioneko clockwork oseo zei paun nahi bak, o John Dasu gramaz. Basiok, busketan bat, kontzertotan, ensaiotan, grabazizotan, ja, aliatzen nahi da, ja, pentsatzen nahi, hostia, hemen zitorre parte hori, en plan, asko kostatzen den parten bat, eo espezialki komplikau degen parten bat. Ben mitiko ez dena, zeatik jarri nien hau kantu hontan. Oin join berdiat. Ba, tegea, pasazetan. Bai, pasazetik nahek, igual... kantu batekin aste gala igual kontzertu go. Ta dala toda hostia. Osa, eskuiko eskue jota, frrrr, eskuin nire bat egotan. A toda hostia, ta hainbeste demora a toda hostia hue, ondo berotu gabe, eta boixe. Basekiat, jota puta pasau ditutela, ze guztatzi jota dana nota dana klabatzi, eh? Eta hori bai pentsa izan dira, hostia, mekagoen dio, kantu honi izate gazte dituk, jota, lertu berrin eskuiko, osea, antiborratu, eh? Mini, eh, antiborratu. Bai, bai, jota, erretzen, da, aguantau, eta hori, holago gauzek, igual. Parte rimiku, boixe, o tipiko, beti ez bala ertetzen klabaute parte bat elegon beltzen da igual ez, da pasetu horrek aber nola ertetzen gaur da, nio. Berri ze. Ba, holako detailik. Bai, bestela... Bai, etzik gurritzen. Bola, bai, estintxunen bi kontzertu bagarri joan eskian, eta hor bai reto ondi joan, ze kanta inbernean, rimikak, gero teklau hori sartzen ean, zintie, zera, eta iblionean dantzan, jota, pedal bat, bestie, zera, kantatzen bitartin, da, hori bai, boixe, pratika kontu baita, ortea, hor bai batzutan pentsatzen, ostia, oin hau, hemen, bestie, zera, batzutorre gau. Normal, la motela inbestia gau, zera, kantau da joia zaila irutzi ziten gaina teklau gartzeo, zera, tartin. Bai, mekanizau, emer. Ba, bueno, zerro esaten bilen itxik, hasi ge, ontsa hau, gire tartie zehatxeko, egurre mateko. Emeretzi pertsona zaude behit. Buen. Ordu hauetan. Bai. Zaten hau nien. Hala. A ber, gero den. Hane, egurre. Hala, estien, aspertzen. Mutile, neskak, ez behizu enporta, zilinen kantua joeat, ze... Hemen solu bagarri jotzen aztie, bizitzea, hotzak gatzek. Agar etxean nola ditukan mezklie, baina, bueno, espero gustatu zazuela. Unchain the Ghost. Soki puzke bai, kago en la puta. Tibal, torri gana! Barko izago oso tipikuek, soka fresku ez baina zaskat. Pini deni txata ezin dutela ikusi. Ez dela bitartin zitibu ginen. Eta tibale gaitu gugun. Ontsa aldo gara ez dela. Bitarte musik argiat. Zinien kantua fondotik.
Hostia. Piske pean dut horre nago, baina hostia, eurre latza, eh? Meharra. Zorri puzkazik, egon dio. Abai, hostia, este, digo zio horiak. Abai, zio horiak. Da zen iso galdau? Dik, anitxan reskata bat ortze baina. Omar, kaie. Bueno, eta benteo. Eta segin diat, bai. Egurre. Hostia, ondi eta hobeto gehiago dugu hartun. Hosti, jek. Zertu mesela ahi. Ja, bala, ega, bala, ega. Baina hori, ordu terdi txik, amaik terdi, pixke-pixke geixo ingo jau, baina ja laste txapatzek mugatu, gara? Nahi hori, baina pixke gire gultu bat ditzen goi hau laur okorrin, nahi hor lako jau, gara? Venga, pim-pam, talde favoritua. Igual. Morbid Angel. Ba, igual favoritu netako bat, bai. Posten barron, seguro. Top ikun igual. Txet, bai. Galdego egin, da zinitu beste bilek. Txakian. Eukiko gaukeria, zea jende besoa ipatzeko. Disko favoritua? Filpain gol, baina... Queenen Wembleyko direktua. Enian espero, baina ez diat flipau, no? Segiru zetik izan bizkartu dala. Bai, bai, bai. Ez da, bai. Ez que... Queen... Ez que... Disko hori... Hori izan aldelengo disko erosinean,
zintan, doblie, irumile pelan arkupen aspitin. Zera, zema urten azken amaikao, ahorro dana gaztan izken. Aitu nian disko hori, bueno. Eta kantu favoritua. Gauke. Ez que kantu bat, bo. Beste estilo baitze, goera baitze eta gota, uff. Beste, ez azabe, ba. Posible, posible. Kantu bat. Bueno, vale, hor lago ya guardo. Gitarrista favoritua, gauke. Hori esalle, baina igual... azkenen... Osa, maixutako omdienetako bat zen dalako Joe Satriani. Osa... Beste izkuteat, jakin jotzen, eta jakin asko jazet, eta musikin jotzen. Eta ikasi... Ba... Bale, honai, emateik enez... Jendi jun nindek. Ez nire mikro hazi ez dauz erraru jen. Zaratan bat. Zaratak. Nahi. Uste nahan, txateko puia egitu aluzti nahan. Ah, irire zea, aiatzezak zaratia? Bai, mikro nahan. Joder. Mikro nahan, no. Mikro nahi zen berdi, unestia dente hitzen zepaz zeatik. Gera txaltan. Momentuz tematik jau dala. Oez. Horta bilek, nahi. Oin izilduek, bai. A ver, hola, irete. Bai, bai, bueno. Bueno, bestela, falta egen ati ez gaitu ez dara nauti nervioso garriko. Ne, etzi molestatzen. Pimpan aurre, guztia txatin geixo izakoela molestatzen, baina, bueno. Zen musiko gine ingo uke ire ametzeta gota aldia, en blan reo trintin bat. Osea, neu jotzen ez, ez? Zateke? Nahi baldimak egu barne, o bestela horako talde betzela. Osa, zein egin guztago zitean jotzie talde baten, o ez, talde bat sortzie... Talde bat sortzie, nahi ire uste zei zingo ban kiston zea ona, lan... formaixua. Ba... Zer, ze estil dut, ze... Ja. Ba, bueno, nirea tiro behat. Gitarristi, treia zat tot. El cantante zen harri honean. Treia zat tot. Baterien harri honean, Iban. Ze... Bai, bai. Ze amor bien jertzen magusta ezako baina. Hostia. Bajista bezala. Ba, ez que... Ezin dira, imaginau ze estilo ingo zean, da ze, da, enkajatik, poa. Ba, bueno, azken indek esati ze musiko admiratzi ditu, ez? Esketo, hori galdetzu bestera, bai. Bai, gero, bigarren gitarista, Warren Hines, arrenen. Hala. Kof Milekue, Allman Brothers. Eta... Abezela, ibezela, Dio. Vale. Eta baterien... Baterien zen jarri honean. Igual, filthy animal. Bere, a ver, ze, erten guan kombinazi jortan. Tria esat... Bo, baterien zen dira Iban, kauen dio. Ja, bai, bai, hori zen barnean, hori zen barnean, baina esan dauko gala. Filthy animal, etorri zi... Bai, hau... Bai, hori xe, pero beste marziano ma teklaueno... Ze kontzertu faltazak ikusteko, nahan kontzertu bat ikusi nahiko gukena da ezin izen degena ikusi baina arte. Bai, ikusi al izen dira baino enian, ACDC. Guan talde bat betianik txikitatik asko gustat ezteana, eta Angus Young da asko influentzia ezitean, bere jotzeko era hori eta der hori ez, zena joko energi hori eta, bua, flipaik ezten. Eta, claro, ikusteko aukeri eukinean in, ja bituan, ba, hoxe honda, azkeneko amar urte, amar urte makro evento hau yeah. Bilboko zean, da, San Mamesen, da, besti, eta, ja, evento hori eta juti, zika, batean, traitu. Ez, ba, lehen, belaurre munda ite dituan gara dien, da, txeat, beste erabateko dituan, ustez, jendien aktitudie, jendien zergatik jutean,
evento horieta eta sare sozialia eta ere autentikoan, ez? Jute banagoan, jota muerte. Esaken album, ba... bi kantu ez autitun tipoa, da gero beste kontzertu zuitziten da ona beste batekin, ez udaiti gara. Ez hori txipate gustatzen, eta horta hona ia dezutia. Ze, pasak zintik, Iron Maiden Hellfesten, ba hori, atoma porkulo ikusten, da nire disko favoritu ez Seven Son of a Seven Sonen jiran, eta esaten, buah, Iron Maiden zera, disko negin, eta ospainean guaten ikustea, beste zena jo batea, ze zinean aguantau inguruntzuan jendi, hor, dana gitzeiten, dana jihaja, ze, musiki eserrez. Bai, baina eski. Ba, hala, ba, hori, ez tia disfrutatzen hola, eta hola juti baino nahi da. Eta... Pena baek, ze hori, azez, guztatu zuten ikusti zuzenin. Ze artista berpiztu gauga? Stevie Ray Vaughan. Ba, hori da, guztatu zuten ikusti zuzenin. Ja, hori. Bai. Nahi, bai. Vale. Ba, oin amaitzeo, da honein amaitu goi hau, ze ja hogei gutxi lehen bakarri bizin ditzen, oinen hau bakarri bizi. Azken hau galderin goiatenaek, zenbat gitarra duzkeak momentu honetan, da zenbat pau ditu, dan ze balixio juntatzei behar. Zenbat azketan? Dasketela amar, bat labien, bat dinen, zean, custom shopen itentzeok. Erra. Ba, zareko gube. Urte beteko lista esperizaban da. Hoxe, amar, amaika gitarra, espainolie akustik gero, eta bi bajo. Ta, ba, ni askot, ibiltzen nago, jota behitzen, da txoluk bilatzeskiat kristonak. Azkenin hori furtue, bilatzen jarrutinak. Eta ari dut hau, nire behin eukiaten gitarra onena, ni usteat. Eukizkiak izton gitarroik, eh? Ibanez RG 3120 da leheno sofa nahi txuan. Iru gunizken olagu, gero nektruk RGT dituanak. Baina hau, eske, la hostiak. Eta hau erosinean, 600 eurotan biharren eskun. Joder. Kiston eskala luzekue, normalin dinek eskala motzeko ikut gipsena bezala. Hau, eta oster diguek, niretzago asko zau bideala, eta oster di. Jotzeko estilu eta daketen estiluako. Eta... bitu. Haure. Gilberten Ibanez hau. Japonen erosinean Tokion, biharren eskun. Berren euro inguru no. Latza, enbidixe. Zagera, claro, esuan afinatzen, ez da ni patraz, da tipiko izete Floyd Rosetan, bak, igual, bi postietan nola jutean kutsile, zera, poi dute. Bai. Ba, ik akzilu gora obera emateko, tentzilukin muilikin da, sokan tentzilukin ite almaek, jiratzen almaek, biruti edatzei gora azkenin, kutsilidek, da, puzkaitek, parte hori. Eta ero ja birutita genin ezin dik, azenta bondo eta ez da afinatzen ondo. Eta behitu nitxan da hori zakan, bi posti zazkan, etxona mierda eta... Ba hori, erosinean, aldaniskoan, da oin bazazke beste problemine batzuk, baina subitxere ez da gola Ibanez gatazan horrenetako gau, baina kiston gitarroiek, tia. Eta, bueno, beste dina hori, bubinga bat, perreunda bertamarren erosinean, berrillo zela zeok, koranuek, baina kiston guapuek. Bueno, gero hau... Hau erosinean Jonas Urrama zeago. Amerikanue, Cadillaca, kiston gitarra ere baita. Datza. Harik eskala motzaek, eta hau erosinean lehen betzen azkeno disko gara jenuan. Eta ezin izkean lehen betzen kantu joan egin, tio. Hasi soka kalibre iguala, eta zea. Eta hor dunik, hasinean eskala asuntue. Eskala luzi motza, nola afektatzen. Eta hori, Urrama zeago erosinean, eta... Zo guapu, erroka jotzeko eta kiston gitarroiek. Hau, bai, hau ondo panean biharren eskun, Ameriketatik garrinean, bai, 1500 euro naia portik eta, bai,
Eta, ba, gero estrato bate bai. Estrato amerikanoa. Ba, estrato bat eukin berrean, tio. Da. Ja. Nei hoxe falta zitea. Ba, er, gero telekaster bat dugu guztatu zuten egitzi baino. Estratue. Estratuek. Az. Bai, hau mile eta egun, o uste ero zinela. Ba, gero haure... Iron berdare. Ile korreak indaliat. Iron berda beti guztatzen zik. Bai, morbi dengel, treia zatot. Influenziek. Txigitatien, eta... Haure laurta xikudek. Zaharra. Eharra. Eharra hori. Hau ajustatzitak ostazetan gero, dirue, etorri ban de puto gulo ajustute. Dara trasteuek, dana, zera, diru asko gaztenean, baina guapu helduek. Eta dala zeko hori erosinena, txea, pa, azkenin, gana bilaizke asko, eh? Bai, bai. Bai, bai, egiz esan, este, bueno, evidentemente hori, Fender bat baina diru bat pago berra ziok, eh? Baina, segunda manon esan dituena, kompra nahiko nahi bitzizte. Bai, bai, batzu flipago. Hau, honegin flipatzen ditu. Ze tipu etzakean zertakean. Kambilo baten, interkambilo baten erosizean, alemari jero nuan musikako lako konbentzion bato, eta etzian sonatzen gitarik, entxufauta elektronika gana deskojonatu zakean, eta tipu, ba, uste, hola, saltuzula, ba, pues, eta flipainan. Ni orduan dinen nitxoan ja, eta orduan kontatu galde nitxoan gitarra zerdek. Ze, usa hemen jartzei, da nizena, hori pirati zen, tio. Eta nik trudek, eta galde nitxoan da, esan zen, ostia, tio hori, oza, larta mairuko garaiko, ozea, ek, horra zituan, din berriz fuerte apostatzen, da, men, gitarra hona ez, ozea. Andoni zu galdetxeik, hainbeste tintze ba, eta hainbajeatik, o bestela? ez, bueno, a ber, hainbagek influenzia zitean behan garaien, gusta ez dean, beti dani gusta izin zi palau, egukin da V hori, ba, kistan pili gusta ez dean beti. Eta gero endorsementa lortu nean, behilekin Insanity eta ginean lehen betzakin, hor hazin itxuan pastilla, gitarrak, dimartzio egin lortu nean, gitarrak dinek, sokak, seat strings, eta hoxe, ba, oferta, oza, deskuentu itezibek, eta a ber, batzu piharren eskuen dut eskia, orduan hor deskuentu ez dibari jo, baina. Bai. Nire gitarra favorituek, MLE, komodide aldetik, tente jotzeko, isirita jotzeko, kiston komodek, eta ondu jeitu, niretzako ere, zen ni hori hartzen ean kadilak hori, zurra maz egin da, raketi ez ega izitean. Eskala motza, gitarra txikile, eta... Ne. Nitxan, eroso zintzen hauekin, buah, hauekin, da hostia. Earki. Ba, mentxe lago, ja, gondo irutzu mazak. Hori, bukatzeko, zean, oi, hau, bazeat, hau, ik, sole hau tibelo gotu gehuko, hau, baino, rik bat edo jotze maia, nik gainetik zazu improvizatzi zenta baiat, eta honi, itxiko jo, bale? Ze riff klase. Naegena. Dios. Naegena, egun naegena. Buah, nahi guen improvizan gaiat? Venga, a ver, pasatzean. Eta, bueno, txateko da noi, aio, eta beste bat arte. Arkakuso egin. Eskeriazko da noi. Arkakuso egin ustez hau ustez. Horiek, venga, han pasada noi. A ber, zoze... Ze... Zenak, askar jotzie, makal, ze... Ema eso askar, ahez, pasatzean. Pluginek nahi itza, baina garbizo nahi, eh? Bai, esan nahi, hiri bai,